beranduegi. Gorka, zenuen hegazkina hartu behar gaur? Ixo, Pablo Berasaluzeek hegaldi berdin hartu behar zuela konturatu naiz eta bazpada... Ongi etorri berandu dira, dena prest daukate sindikatuek maiatzaren lehenean Euskal Herriko kaleak hartzeko. Dena? Bai. Seguru? Bai, zerratik galtzeuzu. Nik uste jende asko oraindik ez daukala ondo ikasita internazionalaren letra. Nola ez ez? Bueno, gure ikusentzuleek behintzat munduko langile guztion eresarkia ondo ezagutzen dute seguru, begira. Bueno, ez da gila esan, erakusten behintzat ez garenik saiatu. Bat, bi eta hiru. Zutik lurrean kondenatu zaren langile tristea. Euskadi askatzeko. Espainiako gobernuak EAen daukadan ordezkariak, Carlos Urquijok salaketa ipini du Gipuzkoako Foru Aldundiaren kontra. Kanboko Salvador ikastolarekin hitzarmena sinatu eta 600.000 euro emateagatik. Jo, tiponek obsesio pixka badauka kontu honekin, ez? Zuguzte? Bai. Bildu eta ba! Gipuzkoako Aldundia eta ba! Atezatekoa eta ba! Nien eta naiz! Ez, ni ez naiz eta! Bai, ba naiz! Zuzeu agerkari digitalari eskainitako elkarrizketan aintzan ezen arrok adierazi du politikan jarraituko duela, baina ez dakiela norekin. Politikan jarraitu nahi dut, baina inorken hau maite. Ha? Ikaratu nazu, nor zarazu? Ea jotakoa, eta zu? Ni aralarretik nator, baina galdu egin naiz. Nirekin etorri nahi duzu? Ez dakit, ni oso independientea naiz. Independientea baizera, atoz batzokira. Ertzaintzak debekatu egin du etxegabetzeen kontrako eskratxeak 300 metro baino hurbilago egitea. Jo, distantzia horretara politikariak konturatu ere ez dira egingo. Mas pentsa. Ai, ze sentiberak diren gure politikariak. Bai, horixe. Aizu, bide batez, pelikula hori esen lapurren pintzea? Bai, ba. Frantziako estatuan sexu bereko pertsonen arteko ezkontza onartu da. Gozo jarri da gero Baionako apezpiku Mark Allet. Baetak izergatik. Lege hori harreman homosexualen kontrakoa da. Nola kontrakoa? Behin eskonduta akabo sexua. Eta zu nola akizu hori? Ba, ez dira. Bai, lastana. Gidoian dago, ez dut benetan esan. Aizu, mesedez. Espainiako entzutegi nazionalak Ernairen webgunea ixteko agindu du, terrorismoa goratzea leporatuta. Honela jaso dute berriak Gazte antolakundearen egoitza nagusian. Nahikoa izan duzu? Bai, errepresio mota honetara ohituta nago. Baina orain txakurrek webgunea itxi digute. Apirileko lehiaketa amaitu da eta hemen dauzkagu parte hartu duzuen guztien izenak. Unairen esku inuzenteak. Aterako du irabazlearen izena itxi begiak Unai. Eta hartu izen bat. Eta irabazlea da Namek. Namekera beraz, doa saria, zorionak eta datorren astean emango dizuegu lehiaketa berriaren berri. Astonetako azala, Rafaela Romero da.
Mikel Asurmendik egindako elkarrizketan, Gipuzkoako Foru Aldundiko gaiak aztertu dituzte eta bake eta berradiskidetze prozesua ere bai. Benetako berradiskidetzea biktimak pertsona moduan ezagututa lortzen dela azpimarratu du. Josu Txueka historialariak alaba sarea ekarri digu gai nagusian. Faxisten kontrako lehen sarea emakumeek osatu zuten. Erreportajean kontatzen du nola antolatzen ziren, burutu zituzten misioak eta izan zuen amaiera. Egia da, batzutan hainbeste eta beste batzutan hain gutxi. Aste honetan behintzat aldizkari feminista egin dugu. Aipaturiko gaiez gain, Bego Muruagarekin bizitzaren errepasoa egin dugu eta Miren Agur Meabek kristalezko begi bat liburua azaldu digu. Segidan, autismoari buruzko erreportaje bat ikusiko dugu. Ostegunetik aurrera, Donostian egingo da munduko kongresurik esanguratsuena eta ez da kasualidadea. Izan ere, bertan daukagu autistei laguntzeko programarik garatunetako bat. Eta ondoren, Lander Arberlaitz etorriko da interneteko kontuekin. Kaixo. Hola, Egunon, esan behar digu? Egunon. Bera daintzane? Aitzolek 8 urte beteko ditu irailean, eta amarekin etorri da Gautena Gipuzkoako autismo elkartera. Mutiko alaia da Aitzol, oso maitekorra, naiz eta harremanak gauzatzeko eta adierazteko arazoak dituen. Autismoaren lehenengo fasean, oinarrizkoa da komunikazioa lantzea. Aitzolen kasuan, komunikazioaz gain, autonomia eta sozializazioa ere ari dira indartzen, Jara Larreategi psikologoarekin. Nik hemen, nik jarriko dut nerea. Arrautu noniren aurkitu. Azkenean da, idazketa eta irakurtzeko lantzeko, baino era motibargarriago batean. Zeberari, letrak eta hitzak asko gustatzen zaizkio, baina honela lantzen ditugu galderak, erantzunak, dedukzioa, azkenean da modu bat edo beste sistema bat, baina hori, interesatik abiatuz. Aizu, mila jartzen ari naiz, Hemen dauzkagun jolas asko eskolan ere badauzkate, orduan helburua izaten da bere berdinekin era egoki batean jolastea. Azkenean, hemen lantzen ditugun helburuak generalizatzea kontekstu naturaletan. Dala eskola, etxea, eta hori lagunekin parkean. Autismoaren espektroa oso heterogeneoa da, eta behar ezberdinak dituzten haurrak hartzen ditu bere baitan. Horregatik, tratamendu personalizatuak egin behar direla azpimarratu digu Gautenako zuzendari Ramon Barinagak. Autismoa dutenek dira personak daukatela ezgaitasun bat, batez ere komunikatzeko, gizarteratzeko zailtasunak, eta batzutan ere dauzkate helburu oso mugatuak, interes oso mugatuak. 4 kasutik 3 ezgaitasun intelektuala ere bai ematen dela. Gautenak proposatzen dituen programa personalizatu bat. Lantzen ditu personak dituen gaitasunak eta mugak. Saiatuz gaitasun horiek handitzen eta muga horiek gutxiagotzen. Aitzolek daukan programak eta individuala da. Benetan guk lantzen ditugun helburuak aitzolentzat dira. Mikelentzat izango dira beste helburu batzuk. Mikelentzat egokiak direnak. Helbururik importanteena da familiak estrategiak bereganatzea. Hau da, bere egunerokotasun horretan familiak formakuntza baino, lan espezifikoago bat egin behar dute beraien semeekin. Oso bestelakoa da egoera Frantziako estatuan. Psikoanalisiak duen protagonismoaren erruz, heziketa integratzailearen ordez, pakina bezalako terapiak nagusitu dira. Alegia, 50 gradu zentigradutan hoztutako izara umelarekin, haurraren gorputz biluzia, momia bailitzan estu biltzea eta horrela 21 minutuz mantentzea. Autismo sakona duen Dylanen gurasoak dira Cecil Lafitte eta Jean-Marc Abadi. Euren eta beste hainbat gurasoren borrokari esker, gauzak aldatzen ari dira. Eta iaz, lehenengo aldiz, Frantziako osasun aginte gorenak arbuiatu egin zuen autismoaren tratamenduan terapia psikoanalitikoak erabiltzea. Baina oraindik bide luzea dute aurretik. Pas d'orthophoniste pour lui apprendre à communiquer. Il a été paqué, il a eu du packing pendant plusieurs années. 4 ans. 4 ans.
avec une opposition très très forte de toutes les autres techniques pour permettre aux enfants d'avoir des évolutions différentes. Gure semeak galdu du, denbora galdu du, gurekin. Ez du beste gauzak egin. La psychanalyse donne une explication de l'autisme. Harreman eritasun bat, amar eta aurren artean. Il s'enferme pour de la relation avec sa mère, il se replie. Et donc, ça c'est le point de départ, c'est l'hypothèse de départ des psychanalystes, qui ont toujours refusé que c'était un problème de maturation du cerveau, de développement, de mauvais développement du cerveau. Ez zuten formakuntzarik. Ils avaient que la formation psychanalytique. Bakarrik psikanalitiko formakuntza bat bazuten, baina ezakiten beste zerbait, ezakiten egiazki zer zen eritasun hau. Autismo da hitz handi bat, baina desberdinak dira haien artean. Ez da bat bestiak bezala. Gauzak aldatu dira frantzian, baita, bai. Mais pas de façon générale. Eta ez leku guzietan, eta ez mai guzietan. Gure helburu nagusiena da, kasu honetan, Aintzanek eta Pinuk bere familiak estrategia horiek bereganatzea. Hau da, hasiera batean igoratzen dut, salantza asko suertatzen zitzaizkizuela, nola egin, urte horiek oso importanteak dira, batez ere, umearen evoluzioan, personarik importanteena kasu honetan bere gurasoak dira, eta beraiek ez jakitea nola komunikatu bere semearekin, hori oso frustrantea da, eta horretarako, nik uste estrategia importanteenak bere ganatu ditugu lehen urteetan. Ez dakizuna komunikatu, horren sortzen zaizkizu horrelako milata bat, kezka eta nahigabeak eta aitolarriak azken finean. Bion, hasierako pauta horiek ikaragarri, beharrezkoak dituzu, zula saitzeko, aurrera jarraitzeko eta tira horrela. Eta momentu enten, jasazki urte dituela, bertzela saitasun gaten. Asignaturak edo edukiak egokitu egin behar dira, egokitu egin dira bere beharretara. Eta ikusi duguna da, Itzolek bere autismoaz aparte, gaitasunak dituela. Eta badijoa horrela, badijoa. Azken finean, tratamendua funtsezkoa da autismoa dutenekin. Eta programa hon batekin positiboki evoluzionatzen dute. Berezko mugek iraungo dute, baina arindu daitezke, Aitzolen kasuan bezalaxe. Aio, Pelaio! Ara begira! Aio! Hogeita Hamaseiko gerran Bizkaiako hainbat herrik jasandako bombardaketei buruzko lana jarri dugu multimedia kanalean. Sua dator zerutik izeneko lana da eta ITB nahieраnetik hartua da. Esperientzia hura bizi izan zuten pertsonen lekukotzak jasotzen dira bertan besteak beste. Etortzen zan Bilbora hegazkin bat otabila botatzen. Eta han ipinten eban erderaz, si no os rendís, arrasaré Vizcaya, firmado Emilio Mola Vidal. Hori kontetan dabe, zelan ume batek zerua begitu da esaibada, ama, zerutik zue dator. Bidaiari beltza, 1984 urtean, film laburrik onenaren Oskar saria irabazi zuen lana jarri dugu euskaraz gure multimedia kanalean. Elearazi.orgeko lagunek itzuli dute eta 1980 hamarkadaren hasieran Berlinen kokatutako historia da. Der Kurier von hier, 40 bin ich der Kurier.
Gure solasaldien kanalean, Euskara bestela ez gara hitzaldi zikloko 2 hitzaldi oso ere jarri ditugu. Bata Andoni Egañarena eta bestea Jon Miren Hernandezena. Gero eta lurralde gehiagotan egiten dela, gaur dira da. Gaur egun euskaraz egiten da Zumaian, baina Balmasedan ere bai, Langraitzen ere bai, eta baita Zuteran ere, Donapaneu, iparraldeko Getarin eta hegoaldeko Getarin. Aldi berean. Ez da historian zehar, noiz bai, ez egenik inportaren egia esan. Ez da noiz bai, lurralde edadura hori aldi berean izan duen euskarak bai eta ez. Agian ez, ira seguru, eskola zara nahikoa, ez euskalduntzeko unea, berria, nahiko jakina dela. Baina ere nik uste bi diskurso hauek oraindik elkar bizitzen ari direla. Batzuk benetan pentsatzen dute, eskolan ikasten ari dira eta nahikoa da, eta bestaldetik azken boladan nik uste dut piztudan kezka hori dago, eskola ez da nahikoa. Amaitzeko, korto bat, Euskaldun berriaren esketxa. Bertan ikusten denez, batzutan ez daukagu pazientziarik euskara ikasten ari den jendearekin. Zuek ez da zue denbori alperri galtzen, Ez. Eta zer da, errenteri bertakua? Bai, errenteriko da, bai. Loztati xamuten dago, ez? Ba, ez izo pentsaue, bakarri bakitu zepazten dan. Urtebete eskaz eruten dago euskaltegi zen. Taka, hola, jende aurrien zabal-zabal hitzeitera, ez da sartzen. Ta gero gaina, bakixen ez geun euskera utzien ibiltzen garela, bakitu zepazten dan. Ke majo. Bueno, listo. Hau bada. Hau zepezeta jatzuen. Dauka itxura bat, zoragarria. Kenekane artista bada postriekin. Elegante dago. Krema dago zoragarria, Esan duz Karmelek euskaltegi izan zabitzela. Hortxe, poliki baina bai. Bueno, soltetia da gauzie, baina hasitxe... Bueno, bai, kostatzen da baita ere, baina. Eta honen bestez, Itxaso Atutxak Bizkai Buru Batzarreko presidentearekin uzten zaituztegu. Eta ondoren, Herri Urratsen bideoklip berria. 2 aste barru, Kanboko Salvador ikastolaren alde ospatuko da jaia. Besterik gabe, datorren asterarte. Bueno, momentuz pasentzia, barrian azalako gainera, eta ziurrenik enazalako normalean egunero ikusten dugu zen politikarien estereotipo normala, ez da? Behar bada horretan be jauziko naz, baina leginduko naz nire bide propioa egiten hortan be. Itxaso Atutxa da EAJ-ko Bizkaiko Buru Batzarreko presidente berria. Egoera politikoa hitz egin du berarekin Mikel Asurmendi kazetariak. Niri behin bainagoetan esan dauzte, bueno, Euskadiko lehendakaria Bizkaitarra, Euskadi Buru Batzarreko lehendakaria Bizkaitarra, eta nik uste dut ez, guk benetan daukagu nazio konfigurazio horren xedea. Nik uste dut alderdi barruan ez dela horren beste bizkaitar espainolista esan genke, edo erdaldunagoa, beste horrik entziarren, ez da, erdaldunagoa. Nik uste dut Bizkaiko Eusko Alderdi Jeltzaleak berak osotara moduan erakutsi dauela abertzalea dela eta ez autonomista. Nik herri bat daukat buruan eta herri horrek zazpi hartzen deuz. Nondik etorri daiteke esperantza, behar bada, eta PPko batzuk oso irrifarretzu ikusten dabe Eskoziako prozesua, ez dautziak garrantzirik emoten, eta ustez gainera pentsatzen da denez esetzak urtengo dauela, bueno, ia Cameronen kinu bat besterik ez dela uste dabe. Bueno, kinu kasi ziran Quebecen be bai, eta kinuak kinu, Europa aldatzen joan da azkenengo hamarkadetan. Zuk aipatutako enpresa handi horrek, Petrono izan daiteke, baina Iberdrola ere bai, BBVA izan daiteke. Azken baten, enpresa horiei, euren negoziorako bardin izango jakie guk Madrilegaz edo Bruselasegaz badaukagu harremana beharko dabe, hemen giro apropos bat izatea euren negozioetarako, guri ere onurak emango dauzkusanak. Azkenengo erantzuleraino joan behar dugula. Bakit azkenean, departamentuak berak erantzukizuna jasoko duela, baina argitu behar dela. Erantzukizuna eskatu behar jako. Lehen soeri, orain guri, argitu behar da. Nik uste dut, elak, hori aipatu duzunez, Eusko Alderdi Jeltzalearen gandik aldentzeko bidea hau daroana, historiko bihurtu dela, ez? Ia gehiago gogoratzen dugu hori, ela Eusko Alderdi Jeltzalean gandik egozan urteak baino.
Gertatzen dana da, elako bazkide asko edo afiliatu asko Euskal Alderdi Jeltzaleko bazkideak ere badirela, bikoitzak dira, besteak beste, Euskadi Buru Batzarreko lehendakaria bera, ez? Nik uste dut, lab bera baino gogorrago ikusi dodala, azkenengo hilabeteotan, baina nik ez dut ikusten gizartea, eta gu ere gizarteagaz oso urgagoz, edo gizartetik oso urgagoz, greba baten beharrean ez da nahian ere ez. Datorren maiatzaren 12an, Ipar Euskal Herriko ikastolen jaia hartuko du Senpereko lakuak. Kanaldudek ekoiztuta, Xutik taldearen musikaz sortu dute aurtengo herri urratsen bideoklipa. Hogei eta 10 urte, urratsak eitzen bide egiten euskararen alde. Hogei eta 10 urte, oraindik izanen baitira beste hainbeste. Bete aurten tabar izanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. 30 urte bete aurten tabar izanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. Hogei eta 10 urte, urratsak eitzen bide egiten euskararen alde. Hogei eta 10 urte, oraindik izanen baitira beste hainbeste. Euskararen babesle mundu bat bildu, jende uholdeak urteetan lortu. 30 ikastola sutitu, 3000 aurkitugu behar lagundu. 30 urte bete aurten tabar izanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. 30 urte bete aurten tabar izanen dira, urratsak lortu batu biderkatu geroari begira. Hogei eta 10 urte, urratsak eitzen bide egiten euskararen alde. Hogei eta 10 urte, oraindik izanen baitira beste hainbeste. Urratsak eitzen bide egiten euskararen alde. Hogei eta 10 urte, oraindik izanen baitira beste hainbeste. Carlos Urquijok, Espainiako gobernuak EAen daukan Carlos Urquijok, Kanboko Salvador ikastolari 6.000 bere burua apaltzen du. Bizkaiko hainbat udalerrik, bigarren Espainiako, joder, hostia. Reala eta da! Ez da. Realarekin ez? Reala eta da. Zuzeu agertari... Oscar saria irabazi zuen film labur bat ere jarri dugu gure multimedia kanalean. Apai. Frantziako estatua sexu bereko pertsonen arteko ezkontz... Vale. Ai. Azken saiakera. Raketa, eso? Bai. Ba.